Eguerdion, ongi etorriak zuen bizitzari egiazko zentzua eman nahiez, otoitzaldi ontara etorri zeraten guztioi. Ongi etorria baita segura irratia betez gurekin bat egiten duten guztiei ere. Denok deituak izan gera Jesusen maitasunak. Irudi edo artelan bat begiratzen denean, espiritua daukala esan ohi da. Gizakia eta mundua ulertzeko era bat gogorarazten duela, gozotasun liluratzailea sortzen duela. Espiritua daukaten gizakietaz ere hitz egin ohi da, bizi arnasa daukatela eta indar berezia ematen dietela ingurukoei. Jainko aitak eta bere semeak ere euren espiritu berezia ematen digute. Espiritu santu hori bizi arnasa gertatzen da, indar bizi sortzailea, maitasun neurri gabea. Espiritu hori gure historian sartu da eta maisu, defendatzaile, jainko hitzaren argitzaile gertatzen zaigu. Dena berri egiten du. Ez aldugu ezer berritu beharrik geuregan eta geure artean. Gure izakera berritu nahi aldugu. Espirituaren indar berritzailea behar dugu horretarako. Eta espiritu hori eskatzen dugu oraintxe abestuz. Zeru lurren egilez eran Espiritu Santua zatoz eta bete bihotzak piztu gugan maitesua. Zuti jarri eta abestu dezagun. Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Jauna, anai arreba maiteok, jainkoaren espiritu bizi emaileak bete zaitzatela itxaropenez eta iraundezala beti zuekin. Eta Espiritu Santu. Etorri zaigu Paskoa bere gailurrera. Gaurko Mentekoste eguna ere Paskoan gertatu zen. Kanta dezagun barru-barrutik espirituaren uretan eman zaigun bizi berria. Denok? Datozen urronak dira, Paskoatik salbamendu
espirituaren jauna, izaki berrituen kantuz, Gores jauna, aleluia. Eta orain abez dezagun denok, batera ematzaigunaren poza eta edertasun betea. Kanta dezagun Paskoan jainkoak erakutsi duen aintza. Aintza eserita abestuko dugu. Zutik otoitzerako. Egin dezagun otoitz. Jainko aita onbera, gaur ospatzen dugu misterioaren bidez, herri eta nazio guztietan santutzen duzu zeure Eliza osoa. Isuritzazu Espiritu Santuaren doainak mundu zabalera,
eta berri itzazu orain fededunen bihotzean, evangelioa hots egiten hasi zirenean errukiz egin zenituen mirariak. Zure seme Jesukristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Amen. Nola azaldu Pentekoste eguneko gertaera. Adierazi nahi dena bizikerak adierazi behar du. Jainkoari buruz hitz egiteko ez da beti hizkera bat bera erabili behar. Hala esango digu apostoluen eginak irakurgaiak. Ninguna lengua ni cultura puede pretender el monopolio de la evangelización y de la teología. Entzun dezagun ba. Apostoluen eginak liburutik. Pentekoste eguna iritsi zenean, leku berean bilduri zeuden ikasle guztiak. Bat-batean, haize bolada indartsu batena bezalako burrumba etorri zen zerutik, eta ikasleak zeuden etxe guztia bete zuen. Orduan, zuzko mingaina bezalako batzuk agertu zitzaizkien, eta banatuz, bakoitzaren gainean kokatu ziren. Denak Espiritu Santuaz bete ziren, eta hizkuntza arrotzez hitz egiten hasi. Bakoitza Espirituak eragiten zion bezala. Bazen egun haietan Jerusalemen judu jainkosalerik asko, zerupean diren herri guztietakoak. Burrumba hura entzutean jendetza handia bildu zen, eta txunditurik gelditu ziren. Nor bere hizkuntzan hitz egiten entzuten baizien. Harri eta zur honela zioten. Mintzo direnok ez aldira guztiak galilearrak. Nola entzuten diegu bada, bakoitzak geure jatorriko hizkuntzetan. Gure artean badira partiarrak, mediarrak eta elandarrak. Baita Mesopotamian, Judean, Kapadosian, Ponton eta Asian bizi direnak ere. Badira Frigiakoak eta Panfiliakoak, Egiptokoak eta ziren inguruko Libiakoak. Baita erromatarrak ere. Eta denok judu naiz judu berri, kretar naiz arabiar, geure hizkuntzan entzuten diegu jainkoaren egintza harrigarriak hotz egiten. Jaunak esana, Eskerrak hori jauna. zure arnauza bidargu gana, talora zala berritu gauna. Denok? Zure arnauza bidargu gana, talorra zala berritu gana. Beden kabeza enea ima jauna, jauna ene jainko bai handia zarela. Bai ugariak jauna zuke eginak, zure sorkaniz betea dago lurra. Zure arnauza bidargu gana, talurra zala berritu gana. Zukarna sakendu eta hil egiten dira,
hautsizatera itzultzen. Zeure arnasa bidali eta berriro sortzen dira. Berritu egiten duzu lurbira. Zure arnasa berritu da lura zara berritu Gure berpiztearen garantia Kristau bakoitzarengan bizi den espiritua da. Hala esango die San Pablo erromatarrei. Los que se dejan llevar por el Espíritu de Dios, esos son hijos de Dios. Escuchemos a San Pablo. San Pablo apostoluak Korintoarrei egindako lehenengo gutunetik. Senideok, ezin du inork esan Jesus da jauna Espiritu Santuak eraginda ez bada. Era askotakoak dira doainak, baina bat bakarra espiritua. Era askotakoak zerbitzuak, baina bat bakarra jauna. Era askotakoak eginbideak, baina bat bakarra jainkoa, guztiengan guztia egiten duena. Bakoitzari denen onerako ematen dizkio jainkoak espirituaren doainak. Gorputzak bat izanik ere atal asko ditu, baina atal guztiek asko izanik ere gorputz bat bakarra osatzen dute. Gauza bera gertatzen da Kristorekin ere. Gu guztiok, judu naiz greziar, esklabo naiz libre, espiritu bat berarengan izan gara bataiatuak, gorputz bat bakarra egiteko. Eta guztiok espiritu bat beretik edan du. Jaunak esana, Jesusek bere jarraitzaileei eman dien espiritua da egiazko babesle eta abokatua. Eleizak ez du munduak eman diezaioken euskarririk behar. Laguntza errespetagarriak hartu nahi ditu. La Iglesia no deberá buscar otros apoyos de tipo mundano por honorables y respetables que puedan ser. Arrezazue Espiritu Santua, berak erakutsiko dizue dena. Begirune eta arretaz ireki dezagun geure bihotza, Jesusi entzuteko zutik jarrita. Denok, aleluya. Zatoz, Espiritu Santu, bete itzazu zure zintzoen bihotzak, eta piztu hoiengan zure maite garra.
Jesukristoren evangelioa, San Juanen liburutik. Astearen lehenengo eguneko ilunabarrean, etxe batetan bilduri zeuden ikasleak, ateak itxita, judutarren beldurrez. Sartu zen Jesus, eta haien erdian zutik esan zien, bakea zuekin. Hori esan da, eskuak eta saietxa erakutsi zizkien, eta ikasleak pozez beterik gelditu ziren jauna ikustean. Jesusek berriz ere, bakea zuekin. Aitak ni bidali nauen bezala, nik ere bidaltzen zaituzte zuek. Eta hori esanez, aizeman zuen haien gainera eta esan zien, har ezazue Espiritu Santua. Zuek bekatua barkatzen dizkie zuenei, barkatua gelditzen zaizkie. Eta lotzen dizkie zuenei, lotuak gelditzen zaizkie. Jaunak esana, eskerra Mendekoste jai zoriontsoa opa dizuet, arantzazu zale guztioi. Pasko aldi esanguratsua amaitzen dugu gaur, eta beste aldi bati hasiera ematen egunerokoari esango nuke. Eta hor daukagu Espiritu Santuaren presentzia, isila, apala eta eragilea. Bibliaren hasieran esaten da, nola jainko kreatzaileak gizakia egin zuen buztinez eta nola arnasa ufatu zion, eta izaki bizi egin. Jesusek berdin ufatzen du arnasa ikasleen gainera, gizon eta emakume, kreazio berri eginez, etxe barneko beldurraren itxituratik atera, eta herriko plazan ausart eta adorez azalduz. Har ezazue Espiritu Santua. Jesusek agindua zigun, ez gintuela bakarrik utziko. Laguntzaile bat bidaliko zigula, bidelagun bat, bere bizitza osoan gidatu zuena, pozaldian bezala negarraldian, ondo ateratzen zaionean bezala, gaizki ateratzen zitzaionean ere, bere ondoan sentitu eta bizi izan zuena. Ez da pertsona batzuei soilik egiten zaien oparia. Aita Santua izendatzeko konklabe garaian asko aipatu da Espiritu Santua haren egitekoa zela. Espiritu Santua ez da Aita Santuaren kontua edo karisma berezi eta aipagarriak bizi dituztenen soilik. Jesusek utzi digun Espiritu Santua guregan dugu. Eta gure egunerokoan ari da lanean. Bere presentzian bizitzea dagokigu egunerokoan. Haizea bezala da, ez dakizu nondi datorren ez noradoan. Ezin menderatua da, eta beti zeru ertz berrietara eramaten gaitu. Erne eta adi egotea eskatzen digu, eramanpenez eta konfiantzaz. Bere eragina egunerokoan ezagun da.
gauza konkretuetan, zehatzetan. San Paulok letania bat aipatzen du guztiz erreza ulertzen, merezi du hemen izendatzea. Honela dio, espirituaren fruituak haue dira, maitasuna, poza, bakea, biozabala, elkarren zerbitzua, biozberatasuna, leialtasuna, samurtasuna, bere buruaren jabe izatea. Hau San Paulok dioena, Espiritu Santua hitz egitean. Ez dago hor abstraziorik. Espiritu Santuaren fruituak zehatza dira, egunerokoak dira. Ez dago aita santu izan beharrik hortarako. Jende xumen artean ikusten dugu Espiritu Santuaren eragina, zenbat egintza zuzen, eder, bihotza txagarri, kontsolagarri, barkamena eta bakea eta bizikidetza helburu dutenak. Eta ororen buru bizipoza. Zeren jainkoak barnez zorioneko nahi gaitu. Eta horretan balio du indar guztiak ematea, bizia ematea, Jesusek egin zuen bezala. Espiritu Santuak hazten eta ontzen laguntzen digu. Aro berrien aurrean sortzaile nahi gaitu. Jesus ez da oroitzapen soila, bizirik ospatzen dugu, pobreen berrion izaten jarraitzen du. Espiritu Santuak guk jainkoagandik daukagun eta eman dezakegun onena, ederrena, atera nahi du gugandik. Guztion zorionerako, eta jainkoaren aintzarako. Jakingo aldugu maila ematen. Bukatzeko ipuin bat dakarkizuet. Urbazterreko ingurune ezean, kainabera bat omen zegoen triste. Ez baitzion sentidurik aurkitzen egunerokoari. Halako batean, artzain gazte bat pasatzen inguru haietan bere hartaldearekin, eta begia botazion kainaberari. Moztu aiztoarekin, garbitu, eta irutsulo egin zizkion artzainak eta ufatzen hasi. Ura kainaberaren poza. Kainaberak artzainaren beroa sentitu zuen. Bere ezpainen lastana, eta arnasaren ufakoa, eta kainabera txirura bilakatu zen. Honela, kainabera barnez utxa eta zulatua, artzainaren arnasa bulartsuaz, soinu melodiatxua bihurtu zen ingurua alaituz. Gu ere, kainabera bezala, poztu gaitezen, Jesus artzainonaren eskuetan txirula izateaz. Eta uz dezaiogun, bere espirituaren arnasari nahierako melodia itxaropentsua interpretatzen, egunerokoan. Aitor dezagun orain Eliza elkartearen sinesmena. Sinesten alduzue jainko aita ahal guztiduna zerururren egilea. Sinesten
Sinesten alduzue, haren seme bakar Jesukristo gure jauna, Maria Berkinagandik jaioa, oinatzetan hila eta obiratua, hilen artetik piztua, eta aitaren eskuin aldean jarri dagoena. Sinesten alduzu Espiritu Santua, Eliza Santu eta Katolikoa, Santuen elkartasuna, bekatuen barkamena, hilen piztuera eta betiko bizitza. Jesukristo gure jaunaren aita, gorde gaitzala aitortu dugun fede honetan, betiko bizitzarako. Amen. Eskadezagun orain, espiritua gizon emakume guztientzat, gure bizi lurra erabat berri dezan. Entzun jauna gure eskaria, entzun jauna gure eskaria. Munduko gizon emakume guztien alde, espirituak evangelioaren egiarekin topo egitera eraman ditzan. Eskadezaiogun jaunari, Entzun jauna gure eskaria. Munduan zabaldua bizi den Elizaren alde, Espiritu Santuaren eraginari barrua ireki eta berak indarturik berri ona zabaldezagun. eskadezaiogun jaunari, Entzun jauna gure eskaria. Gizon eta emakume behartsuenen alde, gure gaixoen alde, espirituak eragiten duen bakeak postu ditzan beren barruan. eskadezaiogun jaunari, Entzun jauna gure eskaria. Ospakizun honetan elkartuta gaudenon alde, espirituak sendotu gaitzala zalantzaldi eta aulaldietan. eskadezaiogun jaunari, Aita ona, Jesusen bideari jarraitu nahi diogu. Bete gaitzazu Espiritu Santuaz, zure erreinua guregan eta munduan hazi dadin. Jesukristo gure jaun berpiztuaren bitartez. Amen.
gozata alaitasuna zuri, gure jainko aintzazuri, gure jaunari, zu jainko gure arkaitza salvamenari. Egin dezagun otoiz guztiok batean Eliza osoaren oparia ojangoikoari eskaintzerakoa. Jainkoa goresteko eta gizakia salbatzeko. Hau nona, Espiritu Santuak ager dezaigula argiago sakrifizionen misterioa, zure semeak hitzeman bezala, eta eramagaitzala bihotzonez, ark agertutako egia bete-betean ezagutzera. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin, Eta zure espirituaren gora bihotza, jaunaka dauzkagu. eskerra jangoiko gure jaunari, Egokita eta zuzen. egoki da bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri, nonai eta beti, guk zuri eskerrak ematea, aita guzti santu. Pazko misterioa bere betera eraman nahirik, Espiritu Santua bidali zenuen gaurko egunez, zure semearekin elkarturik, zure seme alaba ordeko egindakoen gana. Espiritu hori izan zuen Elizak bere harima sortze egunetik, berak eraman zituen herri guztia jainkoa ezagutzera, berak elkartu ere fede beraren aitormenean, hizkuntza ezberdinetan banatutakoak. Horregatik, Pazko pozez gainezka daude gizon emakume guztiak mundu zabalean. Zeruko indar eta ingeru guztiek ere horregatik dute beti zure hitzaren gorespena kantatzen. Santu zara bai jauna eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazu bada santu ogi ardo hauek, zeure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat.
Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zikoala, ogia hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok honetatik, hau nire gorputza data zuentzat emango dena. Afalondoan berdin karitza harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik, hau nire odolaren karitza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta guztientzat bekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Horregatik aita, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren karitza eskaintzen dizkitzugu. Zuri eskerrak emanez aldarean zeure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta apalki eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izango guan jauna, mundu guztian zabaturik dagoen zeure eliza. Gaur, hemen bilduri, zure espiritua isurtzeak herrialde guztientzat batasun sakramentu egin zueneko egun santua ospatzen ari den eliza. Eramazu maitasun osora, Leon gure aita santuarekin, Fernando gure gotzainarekin, eta Eliz zerbitzari guztiekin batean. Era berean, izango goan, jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure senideak eta hildako guztiak ere, har itzazu zeure aurpegiaren argitan. Erruki zakizkigu arren, gu guztiok betiko bizia iritsi dezagun, Jainkoaren ama Mariarekin, haren senar Jose Santuarekin, Asisko, Frantzisko eta Clara Santuekin, eta gizalde guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gorez zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri jainko aita guztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospe eta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak aginduta erakutsiari jarraituz beldur gabe kanta dezagun. Gure alba zeruela zarela, santu izan berik zure izena, etor berik zure benua, egin berik zure naia, zerua bezala gurrean.
Atera gaitzatzu jauna gaiz guztietatik, emaguzu bakea gure gunotan, zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen, testualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zain gaudela. Zurea duzu erregetza, zureak ospeta indarra, orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna, Espiritu Santua bidali zenion Elizari, herri guztiak elkar maitasunean bat egiteko. Begira zeure Elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala, emaiozu Elizari bakea, eman batasuna, errege bizi baizara gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren bakea beti zuekin. Eta zure espirituaren. Emaiozue bakea elkarri. Jakoikoaren bilbotxa, zuk entzen duzu ondoko pekatua. Jakoikoaren bilbotxa, zuk entzen duzu ondoko pekatua. Jakoikoaren bildotxa, zuk entzen duzu ondoko pekatua. Jesusek esan digu arazue Espiritu Santua. Zorionekoak jaunaren maira deituak. Jauna, ni ez naiz ino zu nire etxean sartzeko, baina esazu izbat eta sendatuko naiz. Sinesten dut, jauna, sinesten dut, bihotz barrenean gorderik zaitut, kanta dezagun. Sinesten dut, jauna, sinesten dut, bihotz barrenean gorderik zaitut. Aikapean ere,
Egin dezagun otoitz. Zuk ematen dizkiozu Elizari jauna zeruko doainak. Zaindu ezazu beragan zeuk emandako grazia. Indar berri ditzala gugan beti Espiritu Santuak berak guri emandako doainak. Eta hartu dugun janari santuak eraman gaitzala salbamenaren betera. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Mundua berritzen duen jainkoaren indarra da Espiritu Santua. Maitasunezko eta betiko elkartearen espiritua Eukaristian eskaintzen zaigu behin eta berriz. Espiritu bat bera hartu dugu Eukaristian. Horrela, Kristoren gorputza eta elkartea osatzen dugu denon artean. Zatoz Espiritu Santu eta bete zure zintzuen bihotzak maitasunez. Eutsi, uste eta itxaropen ederroni, nahi duzuen arte. Agur. Jauna zuekin, Eta bedenka zaitzatela jainko guztizonak, aitak eta semeak eta Espiritu Santua. Zoazte